Azararen 25 bertan dakagula, dakigunez emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna da, eta orduan kontestu horretan beti kanpaina bat egiten dugu, berezia. Eta aurten, baita ere iruditu zaigu interesgarria Mataza proiektuan parte hartzea. Mataza proiektua da, matazak egitea, indarkeria sexistaren aurka. Aldarrikatzeko ja nahikoa dela, ez? Horren beste aldiz ikusten dugu, egun bat bestea ere bai hilketa diela eta ja nahikoa da, ez? Proiektua jaio zen Astigarragan eta hedatzen ari da Europa mailan ere bai. Eta polita da, zeren eta da denon artean bufanda bat edo lazo bat sortzea puntua eginez. Helburua da denon artean, deno batzea indarkeria matxistaren aurka. Denok, emakumeak, gizonak, edo zein adinetakoak, jubilatuak, emakume migrantek, gizonak ere bai, gutxi daude gaur, baina polita izango zen baita ere beraiek parte hartzea horrelako iniziatiba batean. Gaur egin dugu topaketa orokorra, baina gure asmoa da gero topaketa txikiak ere egitea, eta azararen 23an izango dela beste ekintza bat dela gizakatea, hor ja denok ekarriko dugu egindakua eta egingo duguna da neurtu ordizia mailan ze luzera izan duen guk sortutako lazoa denon artean. Lazo hori asmoa da 25 izango da igandea, eta orduan udaletxeko balkoitik eta hori adierazi ez da. Eta gero ja denbora bat pasa ondoren batuko dugu Gipuzkoa mailan egindakoarekin. Dardarren bitartez, lortu dugu baita ere, horrelako topaketa orokor bat antolatzean, musika eta margolaritza izan gurekin, ez? Eta orduan egia esan asko jantzi du ekintza. Giza eskubideak herrira proiektuaren baitan, ekarpen txiki bat egin dugu indarkeria sexistaren kontrako ekintza honetarako. Aldarrikatu nahi dugu, bi emakumezko musikari hauen presentziarekin eta emakumezko margolari baten presentziarekin Musbika musikariak eta Maider Urreta Bizkaia margolariaren presentziarekin emakume sortzaile aldarrikatu nahi dugu. Eta indarkeria sexistari aurre egin behar zaio esparru guztietan, ikastetxean, plazan, kalean, eta aldi berean emakume sortzaileari presentzia eman behar zaio esparru publikoan edo eremu publikoan. Horregatik gure ekarpena izan da Musbika musika taldea eta Maider Urreta Bizkaiak zuzenean kuadro bat margotzen ari da, eta gainera kuadro hori Dardarrek Kimetz emakume taldeari donatuko dio beraien egoitzan jartzeko edo kuadro horrekin nahi dutena egiteko gaurko egun honen oroigarri gisa. Orain kritika txiki bat egingo dut humiltasun osoarekin. Gizonezko gutxi ikusten ditut gaur hemen, eta ez dakit, badirudi ez dela gure gauza eta gure gauza da. Emakumea biktima bat da. Kasu gehienetan emakumea da, egoera honen biktima, eta nire ustez gizonezkoak, aldarrikatu behar dugu gizonezkoak egon behar dugula, une honetan. Espazio publikoan emakumearen eskubideak aldarrikatzen. Sensibilizatzeko, denunziatzeko, hainbat gauzatarako. Eta nik usten dut gizonezkoaren presentzia beharrezkoa dela, gai honen inguruan posizionamentu argi bat egin behar dugula gizonezkoak.